ez? Bialtzen emarko zen. Eta dena berdea dut. Está, zuzenean gira. Bare, listo. Hor bai. Zer? Egunan? Bai. Izaro. Bitxia da. Bitxia da, zua bitxia da. Nahizu momentu batean, aldatu bi horiek. Zer? Zein da bata? Orduan? Nizte naiz? Iru naiz? Bai. Ni naiz bi? Bai, zuzira bi. Uste dut. Ezkio eman eskoa hola, horrela? Ados. Eta mikroa eta hauaren artean. Ados? Ados. Eta beti hola izan beharko zira parean mintzatzen. Ez zira inoiz hola izan beharko bestela ez entzuten. Maitina, Ejan? zer gehien gustatzen zaizu aterpetxean? Bai. Afet, ez dakit eta denena entzutena de Ni bai, beti. ez, nire ez, hor ez. Bai, hor entzuten da zure izaro. Bai, ez dakit, Bai, entzuten da. Zein beste, Alora, bai. Egia? Bai, jate izut entzuten dela. Eta ondotik maitena? Bai. Ados? Izaro, zer egin duzue? Bai? Bai. Ez orion zer... Ez. Datzen aldi guztu, otai?
Aben Inez? Nire bai entzuten da mitzatzean. Denak gira hor. Gaurko eguna kontatzen aldi guzu? Bai, eta gero kontatzen du. Bai. Eta gero... Normal mintzatzen naiz. Bai. Gero kanpoan ere entzuten da kanpokoa. Maitena, Bai. gero zuri zer gaiten. Eta gero jatuzu. Eta ondoren, eta ondotik. Edo ondoren nahieko duzuna. Eta ondotik. Bai, ados. No, eta zer gustatu zaizu Hori azkena. Zer kajitu zaitzu gehien da azkena? Ni horrez naiz entzuten. Ni bai, ni entzuten naiz. Duko, Ni naiz entzuten naiz. Izaro, gaurko eguna kontatzen algaituzu? Diguzu, bai, ongia. Eta ondoren? Eta maitena. Eta ondotik? Eta maitena, ondotik zer egin duzu, Eta maitena? Pam, pa, pa, pam, pararam, pam, pam, pararam, pam, pam. Eta maitena Pam, ondotik pa, zer pam, egin duzue? Bai, eta gero, da azkena da, eta zer kajitu zaitu gehien? Ados? Zer? Eta azkena da, zer kajitu zaitu gehien? Zer, duko, zurea. Eta maitena ondotik Zer egin duzu, zer egin duzue? Eta azken galdera? Eta azken galdera? Arzen, geldi! Gena da nire hautsa, eta ez nahi haintzen zutea bitxea da nire hautsa. Geldi! Ez mintzatu eta bala. Eta duko zure... Eta zer kajitu zaitu gehien? Justu azken esaldia da adio gurasoak eta biak arte edo adio gurasoak biak arte. Bai, adio gurasoak eta biak arte. Eta, ados? Eta erraten dugu, oke? Bai. Zuk ere hartzen? Ez. Eta gero, adio gurasoak eta biak arte? Bai. Zer? Adio gurasoak eta biak arte? Ez, hori da nago mila esker bihar gilagukan endozue Kaska FM irratian, Kaska irratian. Biak arte? Alba ez duzu dena idiatzi behar. Badakizu gutxi gora bera bukaera. Azken... Barko duzue, nik uste hogei segundenak, isiltasun osoa, eta ez bada diferentu pixka bat, ez deus entzuteko. Bai? Uste zuako zer egin barko da, eta gomidatu gari gozo eta azken. Eta erditan hasiko dira. Ados. Eta bihar, ne bai bost gira. Mil esker, maitena, mil esker. Bestela, kendu gauzatik. Maitena. Ni entzuten naiz? Ez, alba da. Me alba ez duzu dena idatzi behar, badakizu gutxi gora bera. Gurasoei, estapenean jamertzedei galderak baren bai duzue igortzen zuek txartetak. Bukaeran? Ez, hasi baino behar. Eta hola nintzen badu txar bat hemen, eta jarko dire galdera batzuk. Odan.
Eta erraitot... Eta hor, jakin dezazuen, zure maiteak, zuen galderak pausatzen aldituzuela, txataren bitartez. Hola. Jakin dezazuen, nahi duzue, galderak pausatzen aldituzue. Aldituzue. Zer? Txatren bidez. Txatren bidez. Txataren bidez. Aldugun hobekian erantzungo dizuegu. Alba. Txat. Ongi etorri kaska irratira. Egunan Maitina. Egunan. Egunan Izaro. Egunon Alba. Egunan Antion. Egunon. Egunan Eskio. Egunon. Gaur oriotik zuzenean arituko gara. Eskio, aipa ezazu eta nolakoa den gure aterpetxea. Antia da, pisina bat bada. Antia da, pisina bat bada. Futbol terreno bat bada, saskibal. Terreno bat bada. Saskibaloi terreno bat bada eta... Antion, zuri zer gehien gustatzen zaizu aterpetxean? Futbola egiteat, piscinan justatzeat, eta inguruan korrika egiteat. Eta nolakoak dira gelak? Gelak oso handiak dira, biko estaiak badira, eta orotara 12 oge badira. Izaro, gaurko egunak kontatzen gaituzu? Bai, lehenik ikastolatik abiatu gira eta autobus hartu dugu. Aterpetxera iritsi girenean, zakuak utzi ditugu eta Pagoeta mendira joan gira. Han Burdinola bisitatu dugu eta garia eta artoa egiten zen ikasi dugu. Eta Maitena? Anoetan zer bisitatu zuen? Pagoetan bisitatu dugu, ikusi dugu EJak nola txikitzen zuen garia irina egiteko. Eta burdinoletara joan gira eta burnia lantzen zuten ikusi dugu, nola lantzen zuten ikusi dugu. Eta ikasi dugu hori guztia urak mugitzen zuela EJak eta dena. Eta zer karritu zaitu gehien? Nik gehien ahitu nahuena izan da burnia lantzeko 7 metroko mailu bat erabiltzen zena, zinez ahigahia. Mila esker zuentzat eta bihar arte. Mil esker gurasoak eta bihar arte.
La